Pepe aukeratu zama, no? Zesta no te da dira, Andari. Atxaldean nani? Txaldean. Lehenko atxaldean txian behar bideo aurkitu nun, da jarri nun, da ez da hori, konpontzio bat da. Hala, begiratu ez dut. Bostak aldera pasa eta egon zuten. Gaurko? Bai. Bostak aldera pasako nahi. Hala, Eskerrik asko. Agur. No hace falta la... Ya está. Bai, konpondu Estainadura batzuk gaizki zaude, jarri dut. Atzekan eski? Estainadura batzuk gaizki zeuzkan eta... Kontua. Bai. Besti xama, ez? Bakizu, gauzak... Berestik, zera. Vale. Espera, orden leko izut. Vale, ba. Vale, eskerrik asko, Andoni. Agur. Hori Iñaki. Zer, zemur? Pasauz kontzertu batean ekin? Oso estresetan nahi, azteretan da... Torri? Ez, pentsatuko da, baina diruik gainera. Joe, FP ikasi bat zenu, ni bezala? Bueno, guazen.